Ilustrazioek lagundu egiten dute zientzia divulgazioan mesua transmititzeko beste tresna bat direlako. Tradizionalki, egin dugu izenda zientzia azaltzerak orduan izenda irabili irudian eta testuak. Eta hauek haue kombinatuz mesua aberastu egiten dugu. Orduan, irudin mota desberdina ditugu, ilustrazioak, argazkiak, pidioak... Ilustrazioak zer egiten du? Ilustrazioak egiten duena da zerotik mesua iraiki. Orduan, posible dugu, mesua sintetizatu, labur bildu, zeo zerkendu, azpimarratu, eta gizagarunak oso ondu ulertzen, ditu irudiak. E, Arin ulertu eta asko goorat, eta ondo gogoratu orduan, egin beharko genukena da, ba, mota hau, bebai, irabili zientzia dibulgatzerako orduan. Natur zientziat eta medikuntzan dira ilustrazio zientifiko gehiago erabiltzen dituzten arloa. Argi eta garbi arlo oso deskriptiboa dira eta beharrezko dute marrazkia, ba, botanika, zoologia, anatomia... Eta bueno, nere ustez, eta naiz eta gutxi lan egin dudan arlo horretan, ilustrazio medikoak etorkizon oparu, oparua duela uste dut, Ilustrazio medikoa oso beharrezkoa de, dalako emoten ari diren aurrepa, aurrera pausuak transmititzeko, eta baita ere ikusi dudanagatik osasunaren profesionalek behar dituzte irudiak azaltzeko gaizoei zer gertatzen ari di zaien. Ilustrazio zientifiko bat egiteko arau zehatz batzu jarraitu behar dira. Lehen nengo eta behin jakin behar dugu zientziaren ze arlotan gauden, zer deskribatu behar dugu eta honen arauak eta konbentzioa jarraitu. Adibidez, geologian edo medikuntzan bagaude, erabili beharko ditu bakarrik kolore zehatz batzuk. Edo zoologian animalia batzuen deskribapena egitenan egin behar badugu, ba, euren profila egon beharko da begira leku zehatz batera. Bestalde batetik, ba, ilustrazio batek beti atal guztiak eh, adierazi behar ditu, ondo deskribatu eta modu argi eta zehatz batean, eta posible danean eskalan. Bestalde batetik, diseinio grafikoa den arauak ere kontutan hartu behar ditugu. Hauek azkenian esaten digute zelan kodifikatu behar dugu mesu bat, gero hartzaile batek hartzaile batek deskodifikatzeko. Eta hau bereziki e, beharrezkoa edo garrantzitsua da ilustrazio komplexua ditugunean, hainbat informazio unitate ditugunean. Eta azkenik kontutan hartu behar dugu ze Euskarritan gauden. Ez da izengo berdina ilustrazio bat prestatzera eh, adibidez blog batean agertzeko edo tesi liburu batean. Beraz, hainbat arau daude bete behar ditugunak. Ilustrazio zientifikoak erronka asko ditu. Izan ere, ilustrazio zientifikoa hainbat zientzia arloi oso lotuta egon da historikoki. Baina oigarren mendean bere erabilera jeitxe egin da edo murriztu egin da. Orduan gaur egun, gure lehenengo erronka da, komunitate zientifikoari jakinaraztea, ba, disziplina bat garela eta komunikazio zientifikoan laguntzeko prez gaudela. Beste alde batetik, esan behar da, ilustratzaile zientifiko gutxi gaudela. Orduan gure gremioa egon egin behar da. Elkarteak sortu, topagonea bilatu, ikasteko lekuak, eta bar. Beraz, nik uste gauza nahiko ditugula egiteko